oraindik hemen gaude. Eta bakizute sententziaren zai gaudela, urduri gaude, gertakari handien aurrean urduri egon ohi den bezala, edo azterketa handi bat pasa behar dezurean eta emaitzaren berririk ez duzurean. Gu konbentzituta gaude, barrutik konbentzituta gaude, ahozko epaiketa hori gure aldekoa izan zela goiti behera, baina sententzia beste gauza bada. Dena den sententzia datorkeenean eta laster espero dugu ospatzeko prestatzen ari gera, baina gure euforia ez da erabatekoa, alde batetik oraindik goiz delako eta bestetik bigarren epaiketa bat ere badugulako. Beraz, euforia kontrolatu batekin jokatu beharko dugu aurrerantzean ere, baina barrutik konbentziturik hasieratik esaten genuena, erru gabeak ginela, hori argi eta garbi gelditu dela epaiketan bertan. Bueno, salagarri edalako, haus eta beste gauza asko, bai. Eta ados gaudelako, eta beti ibili izan gara lako lehen Euskaldun egunkarian, eta orain berrian, eta beti ibili izan gara hor laguntzen, eta oso gertukoa eta holan sentitzen dugulako. Euskalgintzari egin dioten erasoarengatik, eta bertako langileak ere badenak laguna ditu delako, edo gehienak behintzat. Bi arrazoi horiek izan daitezke. Uste duzu jendea, kaleko jendea, olakotara etortzea garrantzitsua dela? Bai, horixe. Garrantzitsua bai, batzuetan pentsatzen dut gutxitxo etortzen gerela, baina garrantzitsua bai dela, iruditzen zait. Itxaropentsu zaude edo nola ikuste duzu? Itxaropentsu beti. Beti. Nik handirik ez. Handirik ez. Pentsatzen dut, dana hau horrela mugituta zerbait egin nahiko dutela azkenian.